Separa mucho el TikTok, separa mucho el TikTok. Perspectives. Perspectivas.
eta norantz abiarazten dudan begira. Nora eta nola begiratzen dudan. Hautematen dudan bizioa. Irekitzen den krisma, biltzen ditudan formak eta espazioaren momentua ematen dion plana. Nora eta nola begiratzen dudan. Hautematen dudan bizioa. Existentziak berezko duen altxorra da, administrazioa. Oraina, leku honetako eta une honetako ikuspegia. Eta plano hauek beste batzuen parte dira, eta lerro hauek zure lerroa, zeure lerroa, lerroa. Stepped out one more. Ahora. So much has become hopeless. All these feelings, oh, that we whisper, like the rocky. Gorputz bat bizi dugun espazioan.
Ni naiz, gu gara, edo dena da. Zein geruzatatik behatzen hartu zure egia, azaletik sakontasunera. Begirada bat, prisma bat, forma anitz, izaki anitz, eta pentsamendu ugari. Guztiak osotasun baten parte, elkarri adilkatuta eta aldi berean, elkarren aurrez aurre izatearen zentzuaren bila.
ahora están haciendo cosas guapas, ahora sí. ¡Buah! ¡Qué pasada, eh!
espero dut gustatzen, baina esto es una pieza corta de algo más grande que no hemos podido montar por así que espero que lo podáis ver en otra ocasión. Mañana estamos aquí a las 12:30 otra vez. Y cualquier cosa, venid aquí a preguntarnos, aquí estamos para...